Beste urte batez, sekulako giro ederra egonda Pasilekun, futbitos, askibaloi eta eskupilotan uztarturik hain zuzen ere, protagonista izan dira hiru kirol hauek, beste urte batez, zenbait pertsona hurbildu dire eta kategoria ezberdinetan partida hunkigarrisek izen dire.
Saskibaloian adibidez, Benjamin kategorian, finala tximistak eta Saski Girls tximistak artekoa izan da. Txapelduna Saski Girls tximistak izan dira, Odei Bilbaurentzako izan da MVP-a tximistaken jokalaria. Alebin kategorian finalistak Papi Barak izan dira eta txapelduna Pepa Pijak, MVP-a Ilargi Ertziarentzat, Pepa Pijakeko jokalaria. Aurren kategorian, finalistak Pasikoak eta Durun Mistoren taldeak izan dira, txapelduna Pasikoak izan dira. MVP-a Irati Etxehandiarentzat, Durun Mistoko jokalari zen, kadete kategorizen finalistak Txikibingens eta Gernika Bolsentzako izan da, txapelduna Gernika Bols izan da, eta MVP-a Markel Ribas. Hiruko txapelketako txapelduna, Ane Zubiaga, Porrotinaikosekoa, Txubols lehiaketako txapelduna, Iñaki Solaguren eta Alain Zeinigaon India, Lagan Gauz taldekoak. Fair Play saria Porrotinaiko zentzako izan da, senior kategoria 3. postuan Gazo Santzako, finalistak Akiles eta Team RK, eta txapelduna Team RK.
MVP-a Txabi Gaztelurentzako errekaren jokalaria. Futbolari dagokionez, aur mailan finala Egaluzea eta Lusoker berorentzako izan da. Egaluzea 4 eta 3 gailendu da Lusoker taldearen aurka. Senior mailan 3-3 geratu dira Tripolo pintxoak irabazi du penaltietan, eta Benjaminetan Diamond Team 5 txupipandi bat izan da finala. Alebin taldean Aitzitxek 3, Txetos Pandilla 3, Aitzitxek izan da nagusi penaltietan, eta kadetetan 5 eta 3 irabazi du Kadetes Bezitkasek Latazan aurka. Zuopati, gora Gernika, venga, aurrera mutilak, hau dakune. Datu txubetzeko poko duguz, Basilikuko 38. udal kirol txapelketarenak. Esate batarako fubituan, 78 talde izan dugu, 8 Benjamin, 14 Alebin, 10 infantil, 9 kadete eta 27 senior. Txalo bero bat, venga danokia! Hori da entzungo dutena. Zazkien, 34 talde, 4 Benjamin, 8 Alebin, 4 infantil, 3 kadete eta 15 senior. Euren txape bai, txalo beroa, venga! Haupa mutilak, haupa gazteok, haupa danok! Eta eskupelotan 10 bikote, 1200 parte hartzailetik gora, aurre eta nagusietan, Hau da, hau marka, 1200 kirolari, non eta Pasileikoko 38. udal kirol txapelketan, saskibaloi pelotan eta futbolean, hau da, benetan, emozioa eta zelan ez, honek afizioa behiten duela esan behar, ez? Beraz ba, ja, hasiko gara momentu batetik bestera zeharibenak eta egiten, eta lehenango pelotatik hasiko gara, Beha ondino, saskibaloiekoak dakiku zenean ja zelan gelditu diren, orduen hasiko gara, bale? Minuto bat, bi holango bat, Igual, 5 minuto igual, Beha, bueno, aurkezpena indugu eta parte hartzaileak nortzok izin direzan, zenbat egon direzan eta hori dan hori esan dugu, beraz, orain sari banak eta hasiko gara momentu batetik bestera. Eukin epea, eukin tranquilidadea eta gora zuopetik. Hasiko gara emoten, pelota taldekoak etorri ditezela ona, bikote biak mesedez, bikote biak etorri ditezela orantza, pelota, 10 bikote izan direz guztira, eta hemen daukagu zazpi txapeldunak eta txapeldunak, Beraz ba, etorri ditezela, lehenango eta behin azpi txapeldunak esango duguz, Asier Natxiondo eta Beñat Mujika mesedez, hurbildu zaitie ona, Garaikurra eta dago hotele bakotxak Gernikako udaleko zinekotzian eskutik Jon Lejarrak emoten dutzu, mesedez etorri ona, Asier Latxiondo eta Beñat Mujika, hor txalo bero bat euretzat, ia! Ba, azpitzapeldunak izan direz. Eta azpitzapeldunak holango txalo zaparra dartu badabe, txapeldunak zelan ez, Aitor Etxebarri eta Beñat Azkarai, aurrera! Horintzat Garaikurra eta txapela Jon Lejarraga zinegotzian eskutik, hau Azkarai. Zorionak, esaten dugu moduen Aitor Etxebarri eta Beñat Azkarai, eta Garaikurra eta txapela Jon Lejarragak zinegotziek apoten deutzie eta jarriko deutzue txapela. Baita ere, Afaribet Zaiobarre jatetxean eta Rural Kutxak eskutik, 50 euro jokalari bakotxari, benetan bertan badeko zue kontue, edo zabaltzen basoazi, zabaltzen basoazi kontue, 50 euro deko zuez, Rural Kutxaren eskutik. Argazkitxue, nahi dozuena kataratea. Tranquil mutilek. Zorionak Asier Natxiondo eta Beñat Mujika zelanez eta Aitor Etxebarri eta Beñat Azkarai bai. Zorionak. Aurrera mutilak. Benjami Futbol taldekoak 8 talde parte hartzaileak izan direz, eta lehenango hasiko gara 8 garrenetik,
Honi danak domin hartuko dozue, domintxu bat hartuko dozue. Beraz, 8. puestuen gelditu direzanak, dano bat futbol taldea, aurrera! Dano bat futbol taldea, aurrera mutilek, aurrera, hor zatozie, hau pasuok, aber horie. Bueno, domina Jon Altamirak eta Ager Gabiolak, emon dutzie edo jarri dutzie. Vale, hor deko zu ez dara. Venga, argazkitxuk atara, epa, ai. 7. puestuan gelditu izena txulitoak etorri ora mesedez, aurrera mutilak. Ager Gabiolak eta Jon Altamirak jartzen dutzie. Zazpigarren puestuan gelditu direnak. Venga, argazki txupetatarateko, venga danok hor, formal. Ager Gabiola eta Jon Altamiraga zelango argazki dotorea. 6. puestuen gelditu direzela, Los Patxangeros, hori gazteazari eta odino geur forurez, Hemen domina hartu eta tranquilibili, etorriko da, Bega Patxangeros, aurrera. Seigarren, venga, aurrera, Patxangeruok. Patxangeros, nosauzie ba, venga, horiok eta talde guztia. Ager Gabiolak eta Jon Altamira jartzen dutzie domina, hori da. Patxangeros, gaur formal, Formal gaur. Argazkitxue. Bosgarren postuen Armendu taldekoak, aurrera mutilak, aurrera. Honik egin dut laugarrenera pasako gara, Tripitropak, non zauzie tripitropakekoak, aurrera mutilak, zeupe domina deuko zu eta. Aurrera mutilaka zelangoa, hemen dau etorkizuna, Hemen dau etorkizuna, gazteok, hemen dugu zu etorkizuna jarraitu kirola egiten. Eta ikasteme bai, ikasteme bai, bale? Venga, txalo zaparradak, ez dugu zentzute mutiko antzat, hombre, ilusio apurbet, hombre, klaro que bai. Hori da, haupa gazteok. 3. postuen Artaburu honenak, non zauzie Artaburuok, Artaburu non zauzie,
Artaburu honenak hirugarren, hori da, badatozona, hartu da iguza merezi dabe moduen, venga, hombre, venga, txas, zaparradea, zuok, venga, hori da. Orgoaz, da orain bai, azpitxapeldunak, honi bakatzen dere zanean esango dugu, azpitxapeldunak, txupipandikoak, aurrera, haupa, hartu da iguza merezidua moduen mutikoak, venga, haupa txupipanda, venga, haupa txupipandi, zaria gozoki poltza bat, Kalaskaren eskutik, eta garaikurran Jon Altamiraren eskutik, garaikurra. Claro, garaikurra, kopatxo bat, ai. Hori da. Ba. Goza. Leche. Arrazoia zuk. Gozaki bai, gozoki pepaduko zuez, gozokiek, da kopea zer, altzau bezala, kopea gora, altzau kopea gora, venga, hori da koraikurra, hori da mutilak. Txapeldunak, Diamontin, etorri ditezela ora. Delako zaria Gernika Futbol Salaren opari bat, guztiontzat, holango sokatxu bat izango dozue, Gozoki poltza bat Kalaskan eskutik, Rural Kutxaren eskutik 50 euroko saritxu bat edo paritxu bat izango duzue, kontu bertan deuko zuenok edo zabaltzeko asmoa deuko zuenok, 50 euro deuko zuez, Bertan deuko zuenan Rural Kutxan badeuko zuez kontuean edo zabaltzeko asmori badeuko zue, 50 euro moten dituz Rural Kutxak. Baita ere merienda bat talde osorako, Pasalikoko Txiki Parken eskutik, txapeldunen garaikurra, zinegotziaren eskutik, Jon Lejarragak emoten dutzu ezaria, bega danakara Jon Lejarragak egiteko, hori da, zarie, ordeko zue, benga garaikurra, nokaltzeko deba garaikurra, benga, nor da kapitaina hemen, jokalari horrena, MVP saria, Benjaminetan, venga danok bakatu, danok. Etxoan gozokiek. Bueno, hau da, Gozoki barri nola sozio bazupa. Benjaminetan jokalaririk onena MVP saria, Aitor Aurrekotxea Diamontin ekoa. Saria Jon Altamiraren eskutik, garaikurra, berak emongo dotzo, eta Gernika Futbol Salako motxilatxue baita ere, Ager Gabiolaren eskutik, Eta orain, motxilatxue, zer? Aitor Aurrekotxea, Diamontin,
Venga, Saskietan, bagua Saskietara, Benjaminetan, hemen izan direz lau talde, eta laugarren puestuen Hasiberrikoak, besedez, igonora, danok, Hasiberrikoak. Esti makazagak imiten dotzue zeuen domina. Argazkiatara ondoren honik ez da merezidu txalorik, ala zer. Bariko ego da gaur, Bariko ego da, venga, animo! Hirugarren puestuen Seber Amasei, mesedez, Seber Amasei, torritezela. Esti makazakak emoten dutze garaikurra ez, domina hobeto esan da. Eta Izaro Esnalek baita biek jartzen dutzi ez, Loitek Gernikako Saskiko jokalaria. Hori da, venga. Txalo bero bat hori da, venga. Hortxe zoazi edanok, Seber Amasei. Azpitxapeldunak, Saski Gils. Besedez aurrera danok. Venga. Bigarrezaria gozoki poltza bat, Kalaskeren eskutik, eta garaikurra Gernikako Loitek Saskiko jokalarian dan Izaro Esnalek jartzen deutzo, emongo dutzo zari, Izaro Esnal, Loite Gernika, Saskibaloiko jokalariek emoten dutzo garaikurra. Haupa Izaro, gora kopa zueri. Txapeldunak. Aber bajatzen direzan honek, agurtu guizan, bega, agur, zorionak zueri baita ere, hemen da egoku etorkizune futbolean, Saskibaloian. Txapeldunak, tximistak egon diela ona, mesedez. Derako zaria, gozoki poltza bat, Kalaskaren eskutik, Rural Kutxak emandako 50 euro jokalari bakotxari, bertan kontu badeko zue, edo zabaltzeko asmori badeko zue, 50 euroko zaria. Merienda bat talde osoarentzat Pasailikoko Txirikiparken eskutik, garaikurra zinegotziaren Jole Jarraren eskutik. Eta orain ordeko zue garaikorra edo kopa. Venga, argazki betatateko. Benjamin, jokalari honenak MVP. Orain bai, Benjamin jokalari honenak MVP zaria Odei Bilbao tximistasekoa. Odei Bilbao aurrera, haupa Odei. Zaria Izaro Esnalek, Loitek Gernika Saskiko jokalariak eta garaikurra berak emongo deutzie. Aiba, ordeko zu, oso ondo.
Alebinetara futbolean paseko gara. Eta hemen, bai, sari bi egongo direzala esan behar. Azpitxapeldunak, Txetos Pandilla. Aurrera, Txetos Pandillakoa, non da, Txetos Pandillakoak. Hor datoz. Bigarren saria, Jon Altamiranen eskutik Garaikurra eta Gozoki Poltza bat Kalaskaren eskutik. Jon. Azpitxapelduna Txetos Pandilla, hemen dugu zuez. Beraz, bigarren saria taro durina, Gozoki Poltza bat bakotxari, Kalankaren eskutik. Eta zelan ez, Jon Altamirak eskutik emondotzie Garaikurra. Hor deko zue Garaikurra. Aurrera zuen Gozokiak, Gozoki Poltza, Kalaskaren eskutik, emoten dotzue, benga hartu, Kalaska eskerrik asko beretan, zelan ez. Txapeldunak, honi bakatzen dere zenian berantza, ordeko guz. Txapeldunak, Aitxitxek, bezedez, igondiela Aitxitxek, lehenako seria, eta Gernika futbol salaren opari bat, giltzak eroateko sakatxo bat, Gozoki Poltza bat, Kalaskaren eskutik, Rural Kutxan eskutik 50 euroko jokalari bakotxarik, kontue zabaltzen dozunak edo deuko zuenak, deuko zuena, 50 euroko zaritxu edeko zue eta zabaldu egite badozue kontu bet, 50 euro emoten dotzuez, Rural Kutxaren eskutik. Baita ere, merienda bat talde osoaren zat Basilikoko Txikiparken eskutik. Txikiparken eskutik, merienda txube talde guztientza baita ere. Eta orain, Garaikurra. Bueno, ordeko zue, aiba. Hori da. Alebin jokalari onenak MVP, honi bakatzen direzanean. Venga, bera, danok, agurtu da iguzan, venga, txalo bero bat, zelan ez, Hau zer da, txapelketa bat ala funeral bat, mesedez, venga, animo! Alebin onenari, MVP saria, Jon Egurrola, burubako taldekoak, saria Garaikurra Jon Altamiraren eskutik, eta Gernika futbol salako motxilatxu bet Ager Gabiolaren eskutik hartuko duzu. Venga, etorri ona! Hori da, venga, altzegora saria, altzegora motxila, eta argazkien dotori urten, Alebina zazkikoak, hemen sari bi egongo direze, azpitxapeldunak, Kapibarak, mesedez, aurrera, bigarren saria Gozoki Poltza Kalaskaren eskutik, eta Garaikurra, Izaro Esnalek, Loite Gernika, Saskibaloiko taldeak emoten dotzue. Estik makazagak emoten daue saria.
Aiba garaikurra, Estima Kazagaren eskutik, hori da. Txaperuak, mesedez, txapeldunak, mesedez. Txapeldunak, Pepauak tirez txapelduna parkatu, txapeldunak, Pepapuak, ai, edadeak orantza doa bea, Pepapuak, mesedez, taldekoak, etorri dituzela ona, Pepapuak. Parkatu, eskerrik asko. Pepa Pijak, parkatu, ai, Pepa Pijak, parkatu, bai. Lehenako saria gozoki poltza bat eta Kalaskaren eskutik, da Rural Kutxarek emondako 50 saritxo bat, 50 euroko saritxo bat, kontua badeuko zu bertan edo zabaltzeko asmoa badeuko zu, hori Rural Kutxak emoten dut zuen saria da, 50 eurokoa, kontua badeuko zu bertan, eta merienda bat baita talde osoari Pasilikoko txiki parken eskutik. Gero garaikurra, zinegotziak Jole Jarrak emoten dut zuen saria, aiba garaikurra, hor deko zuen Jole Jarran eskutik. Ai, orain bai esango dut ondo, Pepa Pijak, hori da, orain bai, Pepa Pijak, hor deko zuen, hori da. Alebin kirolari eta MVP saria, Ilargi Erzila mesedez, Pepa Pijak taldekoa berabe bai, garaikurra, Izaro Esnalen eskutik. Izaro Esnal, Loite Gernika, Saskibaloi taldeko jokalariak emototzu saria, garaikurra. Orain infantiletan pubitokoak, azpitxapeldunak, Pepinillos Ardientes. Azpitxapeldunak, infantilak, Pepinillos Ardientes, hor zatozi edano Pepinillos Ardientes, benetan. Garaikurra, Jon Altamirak emoten dutzue, hemen dugu zuen Jon Altamirak hainbat eta hainbat partidu jokatu dutuz Gernikako atezaina izinde, dator urtean Amoribietan ikusiko dugu, eta baita Eibarreko jokalaria, Baskonian, eta hainbat lekuten izan da Jon Altamira bera, nagusien. Hori da, venga, altzokopea, hori da. Txapeldunak. Txapeldunak, Jogo Bonito. Mesedez, Jogo Bonitokoak, aurrera. Lehenengo saria, Gernika futbol salaren opari bat, giltzak eroateko sokatxo bat. Rural Kutxaren eskuti 50 euroko saritxo bat, kontu edeko zuenak bertan edo asmoa edeko zuena zabaltzeko, 50 euro emoten dut zuen Rural Kutxak. Meriendatxu bat talde osorako, pizzeria La Bokateriaren eskutik, bale? Talde guztientzate, pizzeria La Bokateriaren eskutik meriendatxu bat. Garaikurra, Jon Lejarragak, zinegotziek emoten dutzue, hartu, hori da, eta altzeu garaikurra, altzeu kopagora.
Merienda badeko zuen talde osoantzat pizzeria La Bocako eskutik, horixe. Infantil jokalari onenak MVP kopia. Eñauta Astoreka, aurrera Eñauta Astoreka. Infantil jokalari onena MVP kopa. Saria Garaikurra Jon Altamiraren eskutik eta Gernika Futbol Salako kamiseta bat Ager Gabiolak emoten dutzu. Hori da, Ager Gabiola eta Jon Altamira ordeko zue, zoriona zeuribe. Saskibaloira paseko gara orain, eta hemen lau talde izan direz parte hartzaileak, Azpi txapeldunak, Dorun Misto, aurrera, ahí va, venga, Mistoi, bien que Misto, txalo bero bat, Saria, Garaikurra, Loitek Gernika Saskibaloiko Dan Izaro Esnalek eta baita Esti Makazagak bera antolatzaile lanetan ibili danak emoten dutzu ezarea. Zari emoten dutzu, hori Azpi txapeldunantzat, esaten dugu modu, Izaro Esnal, Loitek Gernika Saskibaloiko jokalaria eta Esti Makazagaren eskutik. Hori da, txapeldunak orain, Txapeldura pasikoak, igonde jela ona, lehenengo saria, Rural Kutxaren eskuti 50 euroko jokalari bakotxari, koltue bertan baduko zue edo bertan zabaltzen bazo jezie kontu bat, 50 eurokoa izango da Rural Kutxaren eskutik, eta zelan ez, merienda bat talde osoarentzat pizzeria Labokaren eskutik, pizzeria Labokaren eskutik, merienda bat talde guztientzat. Garaikurra zinegotziak Jon Lejarragak eman dutzie, eta hor txedeko zuen argazki ataraten. Infantil jokanaririk onena MVP. Irati Etxe Handia, Durun Mistokoa, bera, aurrera. Garaikurra, Izaro Esnal Loite Gernika Saskibaloikoak emoten deutzo Sarie eta baita Esti Makazaga bertan dela. Zorionak zeuribe. Ederto, venga, bagoaz. Kadeteak bederatzi talde izan dire guzti. Azpi txapeldunak, Latazakoak, igonde hiela ona. Bigarren saria Jon Altamiraren eskutik Garaikur hartuko dozue. Mesedez, Latazakoak, ostras, honik ja. Aiba, Jon Altamirak emoten dozue. Garaikurra eta saria aurrera mutilak, hori da. Argazki atateko. Ai, ez dakipa Garaikurra hau edo kopatxo hau zenan helduko tedan geurre etxera. Ez da ipanipa. Kopeagaz debekatute deko zue forure joatea gergobean, Badakizue butilek? Kopeagaz geure zizari egun forure, Txapeldunak, bebesitas, besedez, aurrera. Bebesitxaksekoak, lehenango goken ditutu izanak, txapeldunak, Gernika Futbol Salaren opari bat, ingiltzak eroateko sokatxu bet eroango dozue, Rural Kutxaren eskuti 50 euroko dirutxu bat eroango dozue, kontuet deuko zuena bertan sartzeko edo zabaltzen zoiezinok, 50 euro deuko zuez Rural Kutxaren eskutik. Meriendatxua baita talde osoareka pizzeria Labokaren eskutik. Ai. Pizzeria Labokaren eskutik, meriendatxu guztiok, eta kopa Jon Lejarragak emon deutzie, Garaikurra.
kadete jokalaririk eta honena MVP. Honi bakatzen den zanean ontsa aitatuko dugu. Hau ezagutzen dut, hau ezagutzen dut. Iker Romero, zeu igongora. Hemen dukuzu, aialazne zeposizko gonzadan da. Juan baita ere, Saria Jonan Tamiraren eskutik garaikurra. Eta zelanez, Gernika Futbol Salako kamisetatxu bat, edo ager Gabiolaren eskutik. Hor dukuzu, zorionak Iker. Bueno, kadete mailan saskibaloikoak bagoaz, azpitxapeldunak, Txiki Bingens, besedez, Igo nona danok, orzatu zie danok, garaikur bat, Izaro Esnal, Loite Gernikako jokalerien emoten dautzue, gora, hori da, argazkitxu betatara, hori da, txalo bero bat, benga botilak, hori da, bai, jakantzetu eban hau, holango guzo bat hartzen darian txaloa zeuen konturizimeako diltzak ez ba. Bai. Txapeldunak, Gernika Bulls, aurrera, Saria Rural Kutxak emondako 50 euro jokalari bakotxari, kontu badeko zu bertan edo zabaltzeko asmori badeko zue, 50 euro emoten dituz Rural Kutxak. Merienda bat talde osoarentzat pizzeria Labokaren eskutik, kopa zinegotziak edo garaikurra zinegotziak Jon Lejarrak emoten dotzo. Eta orduen, venga, argazkitxu betatara dagoigun danok. Kadete jokalaririk onena MVP, Markel Ribasentzat izan da, mesedez, igongora barriro zeue bai, Saria garaikurra, Izaro Esnalek neskutik Loite Gernika saskibaloiko jokalaria, eta Esti Makazagak bien artean emoten dutzu Saria. Zorionak zueri be, zelanez. Seniorera paseko gara ja, eta bagoa ja, azkenak emoten, Hemen be aldaketak egon direz, Azpitxapeldunak, pintxesekoak, aurrera, bigarren saria, Jon Altamiraren eskutik garaikurra hartuko duzua pintxez. Hemen ez dakit zen izango dane. Badator, venga mutilak. Badator, haupa pintxez taldekook. Zorionak. Garaikurra Jon Altamiraren eskutik hartuko dozue, zoriona zueri be. Ostras. Hau baiago, Jon! Oso ondo. Orain txapeldunatara paseko gara. Bai. Txapeldunak, Tripolo taldekoak etorri ditezen launantza. Lehenengo saria, Gernika Futbol Salaren oparitxo bat, giltzak eroateko sokatxo bat eroako dozue. Rural Kutxaren eskuti 50 euro jokalari bakotxak. Bertan badeko zue kartilla edo zabaltzen zoezie, bazaiezie, 50 euro gazaziko sarie. Beraz ba, bakotxa 50 euro Rural Kutxaren eskutik, bertan badeko zue kontu edo zabaltzeko asmoa badeko zue, 50 euro Rural Kutxak emoten deutzuez. Afari eder bat alde osorako Zailo Barri jatetxean, emoten deutzue, eta zelan ez, garaikurra zinegotziak Jon Lejarrak emoten deutzue. Tripolo,
Tripolo txapeldunari. Txalo bero bat oneri bezelan ez, Senior jokalari onenak MVP. Senior jokalaririk onena MVP. Opa! Oso ondo. Senior jokalaririk eta onenak MVP. MVP saria, senior jokalarik eta onena MVP saria. Gorka Olazabal pintxesekoak, egon diela ona. Gorka Olazabal, mesedez. Saria Jon Altabiraren eskutik Araikurra. Gernika futbol salako kamisetatxo epe, agerren gabiolak. Berak emoten dutzo, aurrera, txalo bero bat oneri bezelan ez, Horioketa. Meritua zuena. Fry saria, funeraria Uriberen eskuti Pantaleon taldearentzat, etorri Pantaleon taldekoak ora. Saria, afari merienda bat, alai jatetxean, Pantaleon taldekoak, amezatu ziezuepe, saria, afari merienda bat izango zari, afari merienda bat, alai jatetxean ordeko zue, saria. Fair play, funeraria Uriberen eskutik, Pantaleon taldeak hemendeko zuez. Ja pasako gara senior saskibaloietan 15 talde guztira izin dire. Ane Zubia, mesedez, Zubiaga, bai, Zubiaga, edarozoia faltarik ikasteko zu. Ane Zubiaga. Basatu zara? Parrautu jozikoa, bera, hori da, aiba, elegantea. Eta nik esanike, hau saski baloian bakarrik ez dala. Esti Makazagaren eskutik, hau musiko honabe badala esan beharko dugu, Timo Balz, modal txikitan txapeldunak, Iñaki Solaguren eta Alain Zenikagona India, mesedez igon deiela, mesedez ona. Mesedez, aurrera, gaseosaz taldekoak. Oso ondo, hau pasua mutilak. Gora eskuok eta gora saria, hori da. Gaseosa taldekoak, Esti Makazaga antolakuntzan ibilidanak emoten dutzu sarie, azpitxapeldunak. Txapeldunak, Team RK.
Parkatu, hainbet fallo deko daz gehor, ai, txapeldun ordeak. Akiles, etorri ona, zeuen garaikurra hartzen Loite Gernikako saskibaloiko taldekoak, dan Izaro Esnalek emoten dutzu zaria, Akiles, aurrera. Hordeko zue Esti Makazagak eta baita antolatzaile lanak iten ibili delana eta zelan ez, Izaro Esnal Loitek Gernikako saskibaloiko jokalari edana, emoten dutzu ezaria, garaikurra, kontuz. Benga danokora, hori da. Orain bai, txapeldunak. Team RK, mesedez, etorri ona, lehenango saria rural kutsaren eskuti, 50 euro emoten dutzue, eskontue bertan badeko zue, edo zabaltzeko asmoa badeko zue, 50 euroko sari emoten dutzue rural kutsaren eskutik. Afari eder bat, talde osorako Zallobarri jatetxea emoten dutzue, eta kopea edo garaikurra Jon Lejarragaren eskutik, hortxe deko zue. Esan dute moduen, rural kutsaren eskuti 50 euroko saritxu bet, hor deko zuena kartilla badeko zue, edo zabaltzeko asmo deko zuena, rural kutsak emote dituz 50 euro, afari eder bat talde osorako Zallobarri jatetxean, eta kopa Jole Jarragak, zinegotzeak emoten dutzue, saria. Apa Alberto. Senior jokalaririk MVP saria. Senior jokalaririk onena MVP. Xabi Gaztelu, Team RK-koa, mesedez, igonde deiala, urteko, saria, garaikurra, Izaro Gernika Loitek saskibaloikoak emoten dutze, eta baita Esti Makazagaren eskutik hartzen dozue, hortxe zauz, ondo. Fair Play kopea be, emendeko zue saria, funeraria galartzakoak emonda. Saria afari merienda bat, arai jatetxean, etorri. Porrotinaikos, aurrera. Esti Makazagak, hemen dau, aurrera. Porrotinaikos. Ez dau. Bueno, a ver, mutilek, eltzun bezedez, danok atzera eta gero eukingo dozu esarie, bai? Bueno, bakarrik gelditzen jakune da esatea, hau posible ezala izango aurrera egitea, zelan ez, 38 udal kirol txapelketea, pasilekokoa, esan izango posible, ez parego laguntasunik, ez? Kirol laguntasun esate baterako Gernika futbol salakoa, Loite Gernika eta Arkupe sustabitz, eureri be eskerrak emango dutzeguz, eta gero zelan ez, baita eskerrak emango dutzeguz, Guazeur Aliant Iturgiz, Mateo eraikuntzak, Rural Kutsari, Txiki Park,
babesleku Laboka pizzeriari, Kalaska funeraria Uribari eta Zailo barri jatetxeko ari baita ere, Zailo barri jatetxeko ari be. A ber, aurrera, porrotinaikoseko anondeko zuez, hor zauzie, beti berandu nik esango neuzkizu, Esango neuzkizu, porrotinaikosez, beti berandu esango neuzkizu, ai. Beraz ba, esaten dute moduen, Gernikako udalari esker, gero, zelan ez, Gernika futbol sala, Loite Gernika Arkupe sustabai, eta gero, zelan lagundu deuskuzuen etxeak, goa segur aliant, Iturrinkez, Mateo Eraikuntzak, Rural Kutxa, Txiki Park, Babes Leku, Laboka Pizzeria, Kalaska, Funeraria Uribe eta Zailo barri jatetxeari. Zelan ez, eskerrik asko bihotz-bihotzez antolatzailearen izenean. Eta hemen egon zarien guzti hori baita, eskerrik asko. Eta mesedez, a ber, Jon. A ber, amaitu direz ez dauge haurik, Bueno, oin dino... A ber, geusetxu bet esango neko neunke mesedez, Hemen ez dutzu inongo importantzirik emon, baina nik omenaldi berezitxu epai da txalo zaparra da hemen zauzien guztiok, zelan ez, hemen epaile laretan ibilidana Asier Duran Mantekari, berape merezidu dau eta mesedez txalo bero bat hemen zauzien guztiok, berarentzat antolatzaile guztiaren izenean. Eta eskerrik asko, hemen egon zarien guztieri, egun guztietan baite zazki ikusten, pelote ikusten eta futbola ikusten baita ere, Eskerrik asko bihotzez antolatzaile guztiaren izenean. Bale, urrengo batera arte, hemen mikrofonaren alde honetan, aurkezlari moduen egon dana Javi García izan dozu, neurea akatzak eukindo daz, beha bueno, ontzape, parkamenak askatu eta urrengo batean ikusiko garalakoan, fuerte inda, haupa zuek eta haupa antolatzaileak, eskerrik asko guzti hori, Kendor eta bar, dan hori antolatzailea gaitik eta esaten dugun moduen, dan hori eskerrik asko eta esan dodazen etxeari baita ere,